Lehenengo konpromisoa atezatekoa kentzea izango da, eta kontenedorek jartzea. Bosgarren kontenedoren bidez, bilketa sistema aldatuko dugu. Merkeagoa, erosogoa eta garbigoa dalako. Herri handietako sistema da. Hau, esan behar dut, izan dela eskaera handienetako bat. Bigarrena, ekonomiari buruz da. Enpresa eta merkataritza berriak sortzea. Hortako, udaletxe partetik tramitazioa arindu eta errestasunak eman. Kalitatezko enplegua eta aberastasuna sortzeko herrian. Hirugarrena, langabezian dauden hiruretarrei zuzenduta dago. Udalak sortzen dituen mantenemenduko eta garbiketako lanetarako udal zerrenda osatuko dugu. Eta zuzentasunez, berdintasunez eta txandaka kudeatuko dugu. Baita, hiruretarren bizi kalitatea hobetuko duten proiektu informazio osoa emango dugu. Udal eta herritarren komunikazioa bi hizkuntzatan ingo dugu, euskeraz eta gaztelaniaz. Etxe hutsen egoera aztertzea proposatzen dugu eta alokabideekin batera neurri berriak bultzatuko ditugu. San Miguel plazara sartzeko dagoen pivoteak kenduko dugu eta aparkalekuak bertako bizilagunentzako bideratuko ditugu. Baita Aizpuruan kalen sartzeko dauden trabak kenduko ditugu. Eta Laskibara auzoan autobian zaratak babesteko Foru Aldundiaren bitartez jarriko ditugu soinuaren kontrako panelak. 3 puntu horiek izan dira herritarrak, hiruretarrak eskatutako proiektuak. Kaskailu plaza dago parkea, hau da, estalingo dugu. Euria egiten duenean erabiltzeko. Eta gazteentzako ekintza eta ekipamendu berriak jartzeko azterketa egiteko konpromisoare hartzen dugu. Persona helduak ere kontuan hartu ditugu. Zerbitzuak indartuko ditugu, podologia konsulta jarriz, eta ekintzak eta ikastaroak antolatuz. Era berean, Aldundiarekin elkarlanean persona helduak bere etxean ondo zainduta egoteko lanare egingo dugu. Hirurako herria eta zerbizio espazio publikoak dinamitatzea bultzatuko dugu. Kultur, kirol, azoka eta ekitaldiak babestuz.